Irudi honen eta beste honen artean 35 urte igaro dira. Leheno ospitala zen txikiagoa, hori lehenengo, zen edifizio txiki bat, eta 4 pisokoa, eta han zegoen dena. Hori kontatzen dio Kontxi veteranoak, Asier ia hasi berriari. Eta orain dira 3 edifizio, daude zerbizio bereziak, eta ia ez dakizu non dauden, hain nola onditu da ospitala. Baiez dio Asierrek, aldaketa horien guztien jakitun. Gela batean pertsona gehiago sartzen zituzten. No existían ordenadores, digamos, las historias clínicas. Ordenagailurik ez zegoen eta historia guztiak paperean idazten ziren. Libros grandes. Amaiari kontatzen dio hori Fernandok, aita alabak, biak Gurutzetako ospitalean mediku. Orain informatikaren bidez historia guztiak egin behar ditugu, lehen idazten genituen. Dudarik gabe teknologiak eragindu aldaketarik handiena medikuntzan. Yo, en realidad, cuando empecé, no se conocía. Ni hasi nintzenean, ez zegoen ezta ekografiarik ere. Gaur egun hori pentsaezina da. Un arma de primera mano para el diagnóstico. Aldaketa asko, baita patologia ezberdinak dira, medioa baita ezberdinak dira. Digamos que la medicina ha cambiado. Medikuntza zailagoa da orain. Prozesu guztiak konplexuagoak dira eta gaurko gazteak prestatuago daude. Están más formados. Exigentzia maila hori nabari da Osakidetzan lanpostu finkoa lortzerak orduan ere. Nere garaian, suerte eduki genuen ez egiteko oposaketak. Orain oposaketak dira oso gogorrak eta jendea prestatu behar du pilo bat. Nire garaian zen bakarrik meritoak. Oposaketa batetik bestera, temarioa areagotzen da, konplexuagoa da dana. 26.500 gizon emakumek egiten dute lan osasun zerbitzu publikoan. Medikuak gizon gehiago ziren eta erizainak emakume gehiago, eta orduan orain hori aldatzen doa. Medikuen kasuan nik uste orain emakume gehiago daudela gizonak baino. Eta erizainen kasuan ikusten da, praktiketako jendea datorrenean ikusten da, egunetik egunean mutil gehiago etortzen direla. 35 urtekin ditu Osakidetzak egunez egun erronka berriei aurre egiten eta garatzen.